Bazen behin, Gorbeia mendian bizi zen pertsonaia, Ahotsu izenekoa. Ahotsu Olabide ikastolako ikasleen laguna da, oso maitatua eta mirestua dena. Urtero bezala, Ahotsuk Olabide ikastolara bisita egitera etorri nahi zuen. Bisita horretan, Ahotsuk opariak ekartzen die urtean zehar euskaraz hitz egiten duten ikaslei. Baina arazo bat zuen, Ahotsu ezin zen ikastolara etorri, gaixorik zegoelako. Ahotsu oso triste zegoen, ezingo baitzuen opariak ekarri, eta horregaitik basora joan zen ibiltzera. Ahotsuk erreka ertzetik ibiltzea gustoko zuen, errekaren soinua entzunez. Orduan, ladi bat ikusi zuen bere ahate ohinekin eta bere urrezko ilea orrasten. Lamiare triste zirudien, baina Ahotsuk ez zekien zergatik. Lamia ez zegoen ziur ez baitzuen Ahotsu ondo ezagutzen. Hala ere, baietz esan zuen azkenean eta biak batera tontorrerantz abiatu ziren. Han zaudelarik, Ahotsuk afari ikaragarri bat prestatu zuen bientzat. Lamia oso pozik jarri zen eta afaria jan zuen. Afaldu ostean, Lamia ohean etzan eta lokartu egin zen. Ahotsuk manta batez Lamia tapatu zuen hotza izan ez esan eta suaren aldean eseri zen. Hurrengo goizan, Ahotsu esnatu baina Lamiak alde egin zuen! Ahotsuk ez zekien zergaitik alde egin zuen Lamiak eta triste jarri zen bere lagun berria joan egin zelako. Baina bazuen beste arazo garrantzitsu bat, oraindik gaixorik zegoen. Orduan, bere etxeko atea zabaldu eta hara non, ontzi txiki bat aurkitu zuen alboan gutun bat zuena. Gutunak zena esaten zuen. Maitea, eskerrak eman nahi dizkizut oso eskuzabala izan zinelako nirekin, eta oso lagun ona zara orain niretzat. Zure laguntza guztiagatik oparitxo hau egin nahi dizut. Ontxe honetan, basoan prestatu dudan sendagai magiko bat dago, eta edaten baduzu, guzti zenatuko zara. Espero dut laster zu berriro ikustea. Musu handi bat, Lamia. Oso pozik jarri zen. Sendagai magiko horri esker, sendatu eta Olabidera etortzeko aukera zuelako. Orduan, sendagaia hartu eta Olabidera etorri zen, bere lagun guztiei Lamiaren historia kontatzera, eta beti bezala euskaraz egiten dutenei opariak ematera.